bueno, atxalde ondan. Bai, alkobako sekretu ginda, hasiko gea, bai, alkobako sekretua, Mikel Pagadi. Alkoba, ze dezimononiko gatu zaiten, esaldia. Zeintz polita, alkoba. Horien egiten den gauzarik garrantzitsuena, da lo egitea, aldunak lo egitea, eta lehenengo gauza hause da. Zergatik erabiltzen ditugu onomatopeiak zurrunkaka ari den norbait isilarazteko. Norbait onduan zurrunkak ezen danian, pasako zaizue, normalian, batian loitzen bazue, nire egitzei pasatzen, nik ondoko pixokoan entzunten ditut, eta normala izaten da onomatopeia batekin esnatzea zurrunkagari usteko. Hola. Ez alda praktiko gua, bum, inda, isirik ontzat esatea, pentsatzen dut, Ez dakit. Ja, baina beti erreparu ematen du, ez? Bai, erreparu ematen du. Esnatzen, ematen du, zera... Baina sua pasatzen du, buelta ematen du, berriro azten da ordu ordenea, eta, nik zurrunka asko itxen mendet, esaten dut. Bai? Bai, ez dakit, nahi zentzun. Ni behin esnatu nintzen ere zurrunkakin, baina, Dena, esan behar bada, Pagadik eta biok, sekula ez dugu elkarrekin lu egin, beraz, ez dakit. Hau, honen zerarik ez daukat, honen egitaterik ez daukat. Bueno, norbait deitzi hau, zeaga bat. Pagadiren amorante ere mateko segin ez da, Nik gerri bai dut, Jesus. Barkatu, zingil izan galarik, ez. Ez. Zurrunga motak aztertuko ditu pixkat, zurrunga egiten duen jendea zera horitu gara, ez da gauza agradabili izaten bati bat onduan da honantzat esan duen bezala, eta kuestillo bada, zurrunka normala daude bak ezo, baina zurrunka klase bat dao nire aitak egiten duna, familiko zua astoratzen gaituena. Dala, zurrunka egiten hasi, paralizatu egiten da, eta de repente, egiten du, eta esatezu, ze pasazaio gizon honi, favorez, ze pasazaio itxotzen ahi alda, oze, Kristo, danok susto egin galtza, aia favorez, zeharka loin, ez ez gora beida loin, aire igabeketzen zea, eta gero de repente azade, egiten dut, danok, ja, bueno, esatezu, haudek susto, ezin dala, hola loikin. Etzegia baina hori apnea izan zitekek, Ez apnea, ez, hori da bulla itxia. Apnea da ire igabeketzen, baina guatena da bulla itxia. Simpleki esan da, hola da kriston bulla itxia, eta ondoko guzti, danaka esnatu jendia, claro, izaten da efekto domino. Batek, da ondoko guzti, Aizu ezuek, ze? Barrena? Zuk ez duzu zurrunga ingo, ez da? Ala bai. Ez dakit, ba. Euskalo. Nik ezin esan. Ez dizute segura esan. Nik ez dakit, ba. Ja. Nik apurtxo bat, zuzena. Apurtxo bat. Zuzena. Zuzena nola da? Zuzena da justua. Justu hori da. Estandara esaten duk. Bizirik zauden zera hori, ez? Estanda dauka. Ja. Umerez? Lehen baino gutxio egiten omen dut, erratzeari itzen dutan, ondela bosteko piku eta Andriak esate ozta, bai, asko ze gutxio egiten dut. Ja. Balerdi? Zurrunga baino jo itzein. Ai, Dios. Oiden. Eta jarraro da, Ez, jende asko hitz egiten du, bai. Esate izu zertaz? Jata ekonomika, ez? Ez zara ulertzen, eta beste esnatzeako ja isiltzen nahi, eta ez dakit. Garrantzia handia dak igual parranda batin, edo edan, edo loin, bainolen, eta gero soinu nola sortzen dian, hor, baitakoak, bai. Kuestillo bada, nik, esan dugu, Fabienekin da, zurrunka normalak nola dian, estandarrak, gero da, nire kasu omen da, zurrunka afrikanua ditzen diote, lehoiangatik, kriston horru omen dala. Ni naiz konturatu, egia esan, bizilonak esatia du, baina nahi. El Rey León daitze zieten kuadrilakoa. Bai. Ez melenangatik, baizik eta zurrunkangatik. Ja, segi ezagun, bai, alkobako sekretuekin. Esaten da gaino, nire soinu entzan zara Dolby zurrunk estereo. Zurrunk estereo, bai. Beste kuestio bada gaueko pixagurea. Nei, pasa zait atzo gauen, pelikula bat ikusten egon gauean, amabitan edola isil-isili zeon da, kanbiatzen ari zanean isulta esun guzti horrekin, derrepente goiko pixukoak pixe gintzun, eta kriston txorra, ze presillo. Osea, ni flipatu inun, ze presillo da hori. Bai, pixarreka presillo horrekin Notre Dameko fatxadako harri guztiak garbitzia da. Ez da normala. Jo, esatezu, ze indarra daka maskuri hortan. Ze potentzia. Ni normalian, bueno, ez da. Bai. Presillo horrekin, bai. Bueno, beste kuestilloa da, oerako modakin hasiko beha. Modak. Bai, ni egia esan, komunen saltzatzen zatik oso guztu hauten naiz hori da perez handia batek. Oerako modakin, galera bat daukau oso garrantzitsua da hasi baino lehen, zenbat aldiro bota behar da pijama bat garbitzea. Nor daki hori antzuten. Alega, noizero, garbitu behar den... Pijama bat.
zenbat egunean da, ez dakit bakizuen, nik duda izaten den, noiz bota. Zegoen, ez da? Udan gehiago. Bai, udan ez da. Edo udan igual bota ere eta Baina ez dakit nik pijamaik noiz botatzen dian, garbitzea. Astero. Biestian behin, karo, kuestioa da batzuk astero. Ez da zuen biestian behin. Zuk pijama erabiltzen duzu ara. Bai, batinak ingaina. Biskat, jiu-jef batik granatek. Oso klasiko naiz ni horian. Loitxerakoan, Loitxerakoan, Jaime, hemen desbideratzen ari gehala. Ni loitaz pentsatu Bueno, eta diat. inkesta da, zuek zekin egin dezuelo. Ez esan hemen katuakin, ez dakiz ez, erropa zitze egiteko. Pijama, kamisoia, galtzamotzak, kamiseta zarrak. Normalien kamiseta zarrak izaten dira, igual marka komertzialetakoak eta hola, igual laminaziones garmendia, eta oitakoak izaten dira, bai. Egola, guztiak oso gozeak. Eta beste figura bada, lo egiteko modana, eskijama. Hor nik uste dignitatea pixka galdu itxen dela. Bai, eskijama zatik beti goma bat ekartzen du, eta goma hoia, eskijama berria danatik puskatuta, zedituta da. Eta beti, galtzak erdi jetxi, edo belaunian pegatuta gelditzen dira, edo hola. Zue zen nahiago, zezu? Hemen esan behar banima, No, pijama normala, zerraleko punto blanko... Botillakin. Ez, goiko kamiseta eta beko praga luzia, horrekin normalian. Punto blanko, bai. Zueke bai? Enaz pijama zarea. Kamiseta? Ezer gabe, Ezer gabe. Bai, batzuk botatzeko, txanel numero bosteko zeak, kanta batzuk. Kamiseta zarrarena hori klasiko bada udan. Udan, oso desgastauta da, osta, hori fresko. Tego esaten, noiz pasatzen da kamiseta zarbalo egiteko, kristala garbitzea. Ze fasela, zenbat egunetan lehen behar da. Zuloak hartzen da. Zuloak. Horretik, eskijamargatik, mintxe, alegato txiki bat itxeat izan. Ni egile esan ez zait asko gustatzen. Ez zait gustatzen. Felpakuak eta tipo... Ez di hau gehiago erregalatu Ez. Bueno, beste kuestillo bada, oera joaterakoan, hemen fabrikante batzuk, komplikatu egiten dira gauzak, bizitza, jarri ezue favorez rotulua, ez dakiz esan behar deten da, oida, zergatik hain zaila da nordikoa eta bere zorroa ondo jartzea. A ber, zerta jolasten nahi geha, fabrikante jaunak, ze koño itezue hortxe nordikoak egiten dituzuen jendiak, barruko gauzek partitzen, jo sartzen hasita, ezin da, Jaime. Nahi ez dakit, nahi behin hasi nintzen, da gau osua pasan honik parte batetik bestea jartzen, potroilua itezan iskin batian, atzeraka jotzen, hilotzezen duen, azpin jatzen zen, ezin da. Nik uste I+D bat, eo ingenio dela Valerde jauna, esan, favorez, nordikoak egiten dituzten gauzak. Horrek esan nahi du bakarrik egiten duzula, lo? Bai. Nordikoa asmaduta dago bikotean egiten. Nordikoa... Hauzokoari abisatu? Egin berarekin? No, bikotiak egiten. Presioko... No, ez dakit nordikoak egiten, ez da bikotiak egiten. Neixo dizara, manta eta horrekin bai, nordikoakin bai. Karo, hoi gaizki jarri eta erremedio bakarra gatzen zaizu, hotza espazatzeko, edo boltsa berua, edo kaltzetinak endo egin. Eta oituraik, norbait egin zozek konpartitzen mazu, ez dakit oso ondo daude. Hostia, oso atraktiboak izaten egin esan. Ez da? Kaltzetinak endo egin, kaltzetinak esan dituzu kendu behar da. Jesus, berogo, kaltzetinak. Nek ez ditu kentzen. Nik ez. Nek kenduzke hotza pasetan dut. Udaren bai. Galtzen diekaz egiten duzelo? Bai, hanka garra nahi Udaren naz akordaten, oin dio, maietzako eta iruen. Ealakideok, pagadiren urrengo eskritoa zein da? Galdera hau da, zer amesten dezue? Ze ametsak izaten dituzue, lagunak? Ze amesten duzue? Ametsak importantiak izaten dira, askotan esatuen bizitzarekin igual konparatiba bat egitea badala, nik ez da inseguru. Normalien esatu dut gazta janezkeo lo egin baino lehen, gehiago amesten dala. Bai. Beste gauza bada, tripaki janezkeo lo egin baino lehen, baina hortxe errealitate virtual batean, amets gaizto batean sartzen zela, eta, izaten dela, home cinema bat bezala, eta, antxe ametsaren barrun zaudela. Pasa zaizuelakoik, amets gaiztuak, ametsak onak, Ametsak iteiot, normalian ez dira gaiztuak izaten, eta gaztaian arabere ez da izaten. Loturarik ez dut egin sekulan ez. Asi beharko fijatzen, a Bai, estadistika bat. Bai, esan dut, kamen berjanezkeo, amets gehiago itxeiala, ez nekzen, ni nola trantxeti jaten dituzten, Ni pasatzen zera ametsakin gauza oso normalak amesten ditu dara. Normalegik, eta gero pasatzen zait, ez dakit benetan pasadan, edo ez dan pasa. Igual, autobusean nikoa dela, edo 20 barra bat eostean nikoela. Claro, ez dakizu zer den benetan gertatuena, eta zer amestu duzuna. Hoxe, dali eta buñuelen pareeko, ez da, holako ametsakin. Beste gauza bat hause da, hor Jaimeri dedikatua. Zergatik gaizkilo egiten duen jendeak, zergatik beti esaten du.
Beti esaten du. Eta zergatik dedikatu dira zurei. Lehena komentatu dira, gaur ez dezula. Hau, baina nik hau sekula ez dut egiten, eta gaur bai, gaur erredakzioan aitortu egin dut goizea. Gaur gaizki lo egin da nator, eta begizuloetan nik uste antzematen da. Piti bat. Eta hori aitortu dut, eta ja, pagai, telebisioa kontatu behar du gara. Intimitatea gurtsu bat, adi. Baina, ezautzen garenetik, behin bakarrik kontatu diat lo gaizki egin du. Bai. Eta hori duk modu bat esateko kontu zibili gaur Jaimerekin, ze zaunka egiten du. Wow! Txiru egun latatik Kuestioa da hoxe, beti gaizki lo egiten dutenak esaten dutela, gaizki lo egiten dutela. Nik seguro ez diot norbatiatu ingurun, ze ondo lo indeten gaur. Beti da, gaizki lo inde, jo, muia neharrez hasia, eta ez da gitzeta goikua, eta gaizki lo inde, kuestioa da, ez da gure esteriorizatu egin zaiguna, kanporatu. Bale, ez dia gehiagotan esako. Bale, Bueno, eta beste kuestioa da, intimitateaz pizka sartuko gea, zer dakazue mesanotxe gainean? Tipula bat? Ez da. Baso bat hortza postizuekin. Tipularena barrek du, baina oso erremedio da. Katarroa egin zaudenean, Hori egia, verdadero. Adios, hemen da. Umerez! Umerez! Danak progoiteu, ure jarri, ez jarri, kipula jarri, ez jarri, danak uzurrak. Bai, benetan. Ez! Bueno, bale. Etxien sekulako barriak itxeitutu olako gauzak. Eure batean ez tabeatu inbere. Etxe jarri izan du tipula, ez dakit nire, nik egia esan bentu Zua, mostuta. Gure etxean tipula gauza guztietarako erabili izan da, umerez. Juliana da bakarrik, Ale. Nik ezautzen dut bat, tipulo bat onduan tabako paketi izaten duna, ez dakit, ze remedio da, noi? Bai, liburuke bai izaten dira, ez da, hor mesanotxian, edo... Iratzargailu eta liburu. Iratzargailu, bai. Zer iratzargailu dauzka? Nik uresia da izaten, zer iratzargailu dauzka zuen? Nik ez bat iratzargailurik, ja. Telefon, zakin? Bai, telefonakin. Telefono? Ez bat propio, Ale, pagadi. Let's go, bai. Bueno, eskerrik asko. Ospando pagadi.